Bueno, venga, orain bai. Vale. Jarraituko dut komentatzen ari nintzana. Hori, lehenik eta behin, bueno, aurkeztuko dizkizuegu datu orokorrak, ikusten dozue aurtengo datuak, iazkoaren momentu antzekoa diala zentro eta irakaslei dagokionez, baina momentuz ditugu iaz baino erregistro gutxiago. Orduan, baten oraindik taldeak irekita baldin baditu, baina datuak sartu gabe, jakin hori ekainaren 20 arte epea dagola, eta jutea sartzen poliki-poliki iristen garen iazko registro kopuruetara. Bai argitu nahi dugu kontutxo bat, zertifikazioen inguruan, badakizue berritzeguneak urtero mezu bat bidaltzen dizuela, Eustin Mugiment ekimenean parte hartzeagatik zertifikazioak emateko. Berritzegunearen bitartez egiten den izen emate hori, da bakarrik zertifikazioa lortzeko. Eustin Mugiment proiektuan parte hartzeko, gu jartzen gara kontaktu data horiekin zuekin harremanetan. Behar ditugulako zuen datu gehiago, adibidez, XLNet erabiltzailea, aplikazioan alta emateko, edo zuen zentroaren helbidea, edo data bat finkatzea, materiala eramateko. Orduan, bereiztu hori, berritzegunetik jasotzen duzuena dela, 15 orduko zertifikazio hori egiteko. Baina bestela, proiektu hori baino gehiago dela, eta horregatik gurekin harremanetan jarri behar zaretela. Dena den, datorren urteari begira, Eustin Mugiment ekimena berritzegunaren katalogoan agertuko da, orain arte ez bezala, eta gainera iraila urritik aurrera, enok formatuan ikastaro bat egiteko aukera egongo da, beti ere, zertifikazioa lortu nahi dutenentzat. Zertifikazioa interesatzen ezaionari, ahaztu dezala gai hau, berdin parte har dezake Eustin Mugiment ekimenean. Lehen aipatu den bezala, epea datuak erregistratzeko eta taldeak amaitzeko, datorren ostirala izango da, ekainak 20. Hemen argitu behar da, datuak erregistratzen direnean ez dela amaitzen hor prozesua. Baizik eta ondoren talde bakoitzean, daukazue aukera bat, botoi bat, amaitu erregistroa esaten duena, orduan, botoi horri eman behar zaio prozesua amaitzeko. Erregistroa amaitzen dugunean, talde guztikoa, gau horretan, probetako proben emaitzekin txostena bidalik ezadio familia guztiei. Baina bakarrik erregistroa amaitzen dugunean. Ordura arte ez da ezer bidaliko. Hori bai, behin erregistroa amaituta, ezin izango da ezer editatu. Ezin izango dira datuak aldatu, edo datu gehiago sartu talde horretan, eta txostenak aterako dira. Gau horretan bertan, hurrengo egunean familiak izan ditzaten. Orduan, komentatzen nuen bezala, errezena da, registro guztiak sartuta ditugunean, amaitu registroa botoia erabili, hautatu ikasle guztiak, eta abisu bat agertuko zaigu esanez, ja ezin dela aldaketa gehiagorik eman, eta onartzen badugu, datu guztiak, txosten guztiak bidaliko dira, talde horretakoak gau horretan bertan. Txosten eredua zuek ere ikusteko aukera daukazue, familia jasotzen duten informe eredua. Eta, uste dugu nahiko argia dela eta familiek erraz ulertzekoa. Batzutan gertatzen da, akatsak agertzen direla bidalketetan. Bai, erregistroak amaitu ondoren joaten bazarete ikasleen atalera, ikasleen botoia erabilita, bertan ikusiko duzue bidalketaren laburpena. Eta bertan ikusten da txostena ondo bidalidan, edo akatsen bat egon den
bidalketan. Ohikoena izaten den akatsa da, gurasoek ez eukitzea registratuta beraien e-maila, beraien helbide elektronikoa. Orduan ez dago nora bidali txostena. Orduan txostena ez da ateratzen. Bai. Orduan daukazue aukera ikasleen datuetan berri sartuta, beste e-mailak dagoen eremu hortan, hirugarren e-mail bat sartzeko. Bueno, hirugarrena kasu honetan izango zen lehenengoa, lehenago ez badaukate, hor sartuko zen, ez? Beste e-mailak eremu honetan sartzen diran helbide elektronikoak urtetik urtera mantendu egiten dira. Ez dira ezabatzen. Aldiz, lehenengo tutorean e-maila eta bigarren tutorean e-mailan hor dauden helbide elektronikoak eguneratu egiten dira baldin eta hezkuntzako datu basean aldaketak baldin badaude. Orduan, gure gomendioa da, arazorik egon bada bidalketetan, ez egolako tutoren e-mailik edo e-maila gaizki zegoela, beste e-mailak leku hortan hor sartzea, helbide elektroniko berria. Eta hau esaten dizuen bezala, hau ikusi daiteke ikasleen atalean, laburpen txiki horren bitartez. Baita ere, gogoratu nahi dizuegu, naizta familia txostenak zuzenean bidaltzen diren etxeetara, helbide elektronikoetara, zuek ere badaukazuela aukera estadistikak kudeatzeko edo ikusteko. Orduan, estadistika hauen bitartez, aztertu aldituzue zuen ikastetxeko datuak, talde adinka, generoen arabera, eta egin dezakezue, zuen azterketa propioa, zuen taldeen eta zuen ikastetxeen inguruan. Gero guk, idazkaritzak teknikoak egiten du txosten orokor bat, jasotako datu guztiekin, baina ikastetxe bakoitzak dauka bere azterketa propioa egiteko aukera estadistiken atal honen bitartez. Baita ere, hau izan daiteke, gero etorri daitekeen zalantza bat edo, baina aurreratu nahi gara, izaten ari gara, arazo txiki bat aukerazkeko ikasgaiekin. Zuek talde bat kargatzen duzuenean, normalean gorputz hezkuntzako zerrendekin kargatzen da. Eta ez aukerazkeko ikasgaien zerrendekin. Lanean ari gara hezkuntza sailarekin, ea lortzen dugun talde hauek ere kargatzeko aukera egotea, baina momentuz ez da posible. Orduan, zein da irten bidea? Naiz eta Euskal Mugimen proiektuko probak aukerazkeko ikasgaian pasatu, egin behar dana da gorputz hezkuntzako taldea kargatu, eta gero ikasgaian, aukerazkeko ikasgaian dauden ikasleen datuak bakarrik sartu, eta besteak utzik laga. Eta horrela, lortzen dugu gutxienez ikasgai hortan ari dien ikasleen datuak jasotzea. Saiatuko gara datorren ikasturtean ere, hezkuntza sailerekin kontu hau argitzen, eta ea lortzen dugun, aukerazkeko ikasgaien zerrendak ere hor kargatzeko aukeran ustea. Batez ere, gogoratu ikasgai hauek direla ariketa fisikoa eta emozionala, uste deitzen dela, eta gero jarduera fisikoa eta osasuna. Emango diotitza Daldani lankideari, berak jarrai dezan aurkezpenarekin. Eberdion danoi. Hemen ere agian aurreratu egin gara, baina guretzako bi kontu garrantzitsuak dira aurretik jakitea, ez? Eta horretarako erabili duguna da feedbackek sortu dituen bi bideo labur, pixkat azaltzen saiatuko naiz. Gero atxikituta izango duzue aurkezpena eta ikusteko aukera izango duzue. Alde batetik, probak egin aurretik kontutan izan behar dien alderdietan, bideo hortan dio, ikasleak estimulatu egin behar ditugula, ez? Erakargarri egin behar dugula testu hauek pasatzea. Azken finean, arreta jarri behar dugu ikasle guztietan, baina batez ere gustoroko ez dutenengan edo emaitzak askarra dituztenak gorputz hezkuntzan, ez? Hau da, badakigu denoi ez zaigula gustatzen. Orduan, ikasle horiek presente izan behar ditugu
eta ezin ditugu parkatu derrigortu, eta beraien espazioaren eman behar diegu, agian kodiseinu bat egiteko, edo proba batzuk aukeratzeko, bai, beti ere derrigortasunetik urrun, eta hori ez, aukera emanez, berai ere partaide izateko. Eta proposatzen duena bideoan momentu bat, ikerratzera mesedez, da, agian irakasleek estrategia bezala bakarkako elkarrizketak izan ditzakezkezuela beraiekin, beraien egoera edo zelan sentitzen diren testa hauen aurrean jakiteko, ez? Eta beste alde batetik oso puntu interesgarria iruditzen zaio feedbacki eta guri baita dira familiak inplikatu. Azken finean badakigu gure nerabe eta gazteen sasoi fisikoan eragin nahi badugu, familiak inplikatu egin behar direla, ez? Eta bigarren bideoa hortan datza. Ikerrek komentatu den moduan, guk ikasturte amaieran zuek sartutako datu guztiekin ikasturte amaierako edo amaierako txostena sortzen dugu, eta bertan datuak anonimizatuta egiten duguna da alderatu, bai urte ezberdinekin edo urteko datuak. Eta hemen klikatu ezkero daukazu iazkoa, eta irailean izango duzue eskuragarri aurtengo ikasturteko datuekin sortutako txostena. Bestalde, denon jaso duzue gogoetitasun inkesta bat, jakin inkesta hori ekainak 20 arte bete dezakezuela, eta guretzako beti da baliagarri zuen iritzia ezagutzea, bai zer dagoen hobetzeke edo zer hobetu behar den, ez? Orduan, gonbidatzen dizuegu guztioi inkesta hau erantzutera. Eta baita hemen aurreratzen, orain arte jaso ditugun inkesta horietako galdera, zalantza edo proposamen batzuk aukeratu ditugu, eta erantzuten saiatuko naiz, bai. Alde batetik, irakasle batek dio, aproposa izango zela bideo bat sortzea, probak azaltzen, ikasleei erakusteko. Bertan klikatu ezkero aurkituko duzue bideoa, bideo hori sortuta egonda eta ikusgai dago, bai. Beste alde batetik, esaten dute, datuak ondo registratu diren feedbacka izatea eskatzen dutela, ez? Horretarako bi bide daude, bata guri idaztea, gurekin harremanetan jartzea eta guk feedback hori ematea, edo bestalde ikerrek azaldu duen bezala, ikasleen atalean sartzen bazarete aplikazioan, hor ikusi dezakezue txostena bidali den, ondo dagoen, edo gurutze bat dagoen eta arrazoia, ez? Orduan, hori feedback bezala erabili daiteke. Gero, beste irakasle batek izaten du, ia posible den, urtero guraso baimena bialdu beharrean, izatea jarraia. Guk horrematen dugun gomendioa da, bialtzen duzunean esku horria baimena eskatzen, ez jartzea ikasturteko data. Hau da, baimena ematen duzue Eusfit Mugiment proiektuan parte hartzeko, eta listo, bai. Eta azkenean hori, ia ikastetxetara hurbildu gaitezken klaustro mailan zabaltzeko, ez? Hori jadanik egiten ari gara, hau da, eskatu diguten ikastetxeetara gerturatu gara, azaldu dugu, aurkeztu dugu proiektua, orduan ez daukagu inungo arazorik hori betetzeko. Eta amaitzeko nire aldetik behintzat, kurtso hasieratik familia informatu. Badaukazue eskuragarri, esku horri bat, non azaltzen den zer den Eusfit, eta hor bertan doa baimena eskatzea, bai. Orduan, hemen uzten dugu estekatuta baita. Eta hau bai garrantzitsua da, gogoratu kontrakoa esaten ez baduzue, zuek irakasle bezala proiektuan parte hartzen jarraitzen duzuela, edo horrela ulertzen dugula guk, 2025-26 ikasturtean, bai. Kasu horretan, materiala ikastetxean gelditzen da, XLNet baimena badaukazue, eta ikasturte hasieratik martxan jarri zaitezke. Egia da, ikerrek azaldu duena, zertifikazioan izan ez gero, bai, baina zuek eseskoa emanez ez baduzue eseskoa ematen, datorren urtean proiektuan jarraitzen duzuela ulertzen dugu, bai. Eta orain zuen txanda da, zuen iritzia jakin nahi dugu, galdera edo proposamen ekarpenik badukazue, gu prest erantzuten saiatzeko. Idatziz edo
mikroa zabaldu eta... Arazorik izan duzuen, aplikazio erabiltzeko, datuak erregistratzeko, dana ondo joan dan. Bera, initzek. Bai. Zaten du. Nire kasuan gehien behar dutenak dira, baimenik ematen ez dutenak. Ez dakit nola egin beraien gana iristeko. Ja, galdera ona, hainitze. Kasu hauetan daldak esan da bena. Gu prest gauz gure laguntza eskaintzeko, ez dakit, buratzen zaidan lehenengo kontua, ez dakit, bote prontoan, igual gurasoei aurkezpen bat egin alzai ikastetxean bertan. Eta gu ere gerturatu gaitezke parte hartzera aurkezpen horretan. Ez dakit bestela sortu daiteken euskarriren bat, diptiko edo dokumenturen bat familiei banatzeko. Hori sortzeko ere prest gaude, sortuta dago, badaukagu olako horritxo informatibo bat, igual banatu alzaiela gurasoei. Nik uste dut hainitze, zuke planteatzen duzun kasua ikastetxe gehienetan errepikatzen dela, eta nik uste, bideo horretan saltzen duen bezala, familiak inplikatu behar ditugu. Askotan, informazio falta edo ez ulertzea hortik datorrez. Orduan, alde batetik, pazientzia, ze lehenengo urtea izan da, bigarren urtea izan da, askok daukatena da, beldurra, aurre iritziak, bai, eta egin behar dana lanketa bat, eta Ikerrek esan bezala, gu prest gaude horrentan eskua sartzeko, ez, Iker? Bai, eta gero baita ere komentatu, hau proiektu gaztea dela, berria da, eta, gu epe luzera begira ari gara. Eta nik uste dut, guraso batzuk ikusten dutenean, beste guraso batzuek jasotzen dutela, bere seme-alaben txostena, nik hori modu positiboan ulertu nahi dut, igual ikusiko dutela, ez dagoela ingaizki, parte hartzea, eta ikustea emaitzak zeintzu dian, eta nola dauden gure seme-alabak ikustea, Europako beste umeekin alderatuta. Nik uste dago igual poliki barneratzen joan behar den zerbait dela, ertain luzeago batera, baina hori kontagio efektu hori ez dakit, espero dugu sortzea gurasoen artean. Bainat galde egin behar da bela, egongo gara bainat. Vale. Ez dakit, beste zalantzarik edo, daukazuen. Ez dakit baten batek, zuen plaza ez daukazuen ikastetxe horretan, jakin, parte hartu bauzu ikastetxe baten, non datorren ikasturtean beste ikastetxe baten gozareten, abisatu eta parte hartu nahi badu bigarren ikastetxeak materiala eramateko pres gaude. Bai, askotan horrek izaten die zalantzak, plaza daukasunak errezagoa da, baina ordezkapena egiten ari direnak, Hori uste dela initzeren kasua, uste dut, ia segon zan beste ikastetxe baten. Bai gertatzen dana, alakotan izaten da, hezkuntza sailak Eusfit mugimenta aplikaziotik bajan ematen dituela kontratu amaitzen duten irakasleak. Eta gero berriz ere, nahi badugu aplikazioan alta eman, berriz ere eskatu behar da baimena. Orduan gerta daiteke, hori, hurrengo urtean ikastetxe berrian saiatzea sartzen aplikazioan, da baimenik ez eukitzea, esatea ez dagoela zerbiderik. Orduan, idatzi behar diguzue berriz, guk informatikariaren bitartez berriz alta emateko.
ez badukazue beste galderarik, eskerrak eman, bileran sartu zaretelako, eta azken diapositiban daukazue gurekin harremanetan jartzeko helbide elektroniko bat, bai. Edozein kezka, zalantza, postasunez hartuko zaitxuztegu eta erantzuten saiatuko gara. Así que, eskerrik asko. Barkatu, galdera bat. Sergio. Barkatu nina ez da, barkatu, irakasle dela nago aldua moduan. Esan duzute epea 20irako datuak sartu, ezta? Bai. Bale, ados. Bale, guk nik sartu daitut, nire lankidea ezin izan du sartu aplikazioan, lehenengo eta bigarren mailako horrekin dabil, bera, eta, nik hau txatuko diot. Bale, arazoren balin badugu, beti bezala ditzinta dituztugu, eta listo, ezta? Bai, Iker? hori da. Bale. Bai, hori da. Jarri gurekin harremanetan. Oraindik ez daukazue lankideak baimenik? Ez, baimenak baditu, lastai, datu bilketarekin dabil, zere, gaixo da. Eta horrean, pues dabil espres, datu bilketa espres bat egiten. 8 gela ditu, horren badu lana. Ikusten baduzue larri bileko zariela, Sergio, abisatu, bale? Bai. Eta eman aldizuegu epe ekstra bat sartzeko datuak. Eskertzen da. Bai. Mila esker. Eske, dikera ikastetxontan 700 euro ditugu, eta pixka bat, pues hori, overbooking gaude. Lasazuk, idatzi eta hor malguak izango gara. Ados, mila esker, ondo izan. Zuri. Erabili duen aurkezpena bidaliko dizuegu, datorren astean, bileraren grabazioarekin batera. Eta aurkezpenean dituzue lotura ezberdinak, esteka ezberdinak erabili ditzakezuenak. Eta besterik gabe, bukatutzat emongo dugu bilera. Eskerrik asko, sartzeagatik, bileran, eta hori harremanetan egongo gara. Mi esker, benetan. Aio. Eskerrik asko.